Eta orduan, ACB sortzen da, eta Euskadiko Ezkerra be hor bizi da, baina erre batasunaren barruan zerbait gertatzen da, ezta? Edo hasi barruan, eta zu bide bat hartzen dozu hor. Bai, bueno, hor sortzen da estizio bat, alde batekuek eta bestekuek, eta bueno, guk kolektiboa sortu genduen ekia izeneko. Ekia izeneko, bueno, hori lehen aipatu Joseba Gerazkoena haren dokumentuetan agertuko da. Nortzuk egon zinenten Durango aldekoak? Hor, zu... Kike Urkijo? Kike Urkijo. Kike Urkijo, bai. Kike Urkijo abogatua. Kike Urkijo, gero evoluzionatu zuen. Gero etorriko dugu, orain joko ekia sortzen duzue, eta ekia denporarekin ze bide hartzen du. Ez, baina ekiaren borondati etzan ireutea, baizik eta kolektibo bateko zerbait zan. Zein dute, esplikatu ero azaldu zergaitia, baina, bueno, tempora gutxiko kolektibo bazala zarautzen holan improvisatuko zerbait zala. Zarautzen, bueno, zarautzen egon ginenok. Eta hortik ero egiten duzu Euskadiko Ezkerrera sartzeko autua, ezta? Batzuk. Bai, Euskadiko Ezkerra lehenagotik hauen. Bai, baina zu sartu egiten zaite Euskadiko. Claro, claro. Goratzen az, batek esateban, bueno, baldintzakin, eta ez dakiz zer, ze baldintza eta ze puñeta sartu, te kitxo.